Egunon eta ongi etorri 2024-2025 kurtso honetako azkeneko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. 2025 honetako ekainaren 13ko irratsaioa dugu hauxe. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan, Eneko, eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10 eta 7 ditugu momentu honetan. Eta gaurkoan ere, esasutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. Hain zuzen ere, 6. mailako Zeko ikasleak. Egunon neska mutilak, nortzuk etorri zeate gaurkoan? Guk Aitana, Jefferson, Fatima eta izan gara. Jada ekainean gaude eta beroa bertan dugu. Uda oraindik ez den arren, eguzkia ateratzen ari da dagoeneko. Asteburuan zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue, entzun ondo Jeffersonik, berak emango baitigu honen berri. Kaixo, larun batean 22 grado maximo eta 20 grado minimo egingo ditu. Eta igandean 22 grado maximo eta 21 grado minimo. Erabili asko eguzkitako krema bestela erre egingo zara. Eta gaur jangelan zer dugu bazkaltzeko, Jeffersonek gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera. Gaur bazkaltzeko, lehenengo plateran txitxirioak ziazerbekin izango da. Eta bigarren plateran txal eskalopea txampiñoinekin. Eta bukatzeko jogor naturala daukagu. Honegin! Euriaken hau erdin ozten abuztu hontan, teitzalak luze, lurrunaren usai arresian, bero egiten dut Ara zer dugun hemen, orain Fatimak txiste eta kontakizun batzuk kontatuko dizkigu.
Hauek dira gure txisteak. 2 ditugu. 1. Hortzetako zepilloak esaten dio komuneko paperari. Batzuetan lanik txarrena dudala pentsatzen dut. Eta komuneko paperak erantzun zion, bai, ziur zaude? Oraindik ez, egunak luze eta urteak laburtzen aukeratu zeri heldu erori arte. Nola aldatu garen 2. Aizu, bahal zenekien nire anaia bizikletan dabilela 4 urte zituenetik? Ara, oso urruti egongo da, badaunezkero. Orain asmakizunat, asmatzen dituzuen. Tente dabil, alkandora zuri-zuriarekin, jaka beltzarekin eta dotore ibiltzen dira uretan ere. Nor da? Itxasoko handiena, jatun izugarria, bizakar gainean daukat, ur eta haize iturria. Zer da? Eta orain, albisteak entzungo ditugu. Zer gertatzen ari da gure inguruan? Izanek kontatuko digu. San Pedro jaien inguruan hainbaten ekitaldi antolatu dira. Gaur ekainako 13rako jarrai aipatuko ditut zeintzuk diren. Lehenengo, mai jokoen txapelketa adineko egoitzan. 2. Donostia etorbidea eta Oriamendi plazan Vespa eta Lambreta motoen konzentrazioa eta erakustaldia. 3. Vespa eta Lambreta motoen gaueko ibilbidea eta Pablo Mutuazabal kalean Vespa eta Lambreta motoen konzentrazioa. Zaigu gureak egin du zordudan, busa galdu dugu dirurik ez dugu ezagizura. Segidan, asteburuko agendaren berri emango digu Nikolek. Ezaiguzu, zer dago asteburuan? Kaixo, hilabete honetan San Pedro jaiak 26tik 30era ospatuko dira Lasarte Orian. Musika mota desberdinak egongo dira, eta kontzertu asko. Hauetako batzuk esango ditut jarraian.
Ostegunean, 26a Earth Sounds Pop Revolution Okendo plaza izango da, 8:00. Amaiketan kultibo musika taldeak emango diguti kontzertua Jaizkibelen. Ostiralean 26an Ibai Merriak Isla plazan 11:30. Ostiralean 27an Ibai Berriak Isla plazan 11:30. Ondoren Pakopil Brisa Play Andatza plazan 12:00. Eta gero 12:30 Dupla Okendo plazan. Saldu genizun potxok auri. Larun batean 28an Tsunami Isla plazan 12:00 izango da. Eta Urtz plaza Okendo ordu 2:00 Igandean 29a Laubazu plaza Okendu 11:00 eta Duo Imperial Isla plazan 11:00. Eta bukatzeko astelenean 30ean San Pedro jaietako azken eguna Las Migas Okendo plazan 8:00. Esan noiztik ohartu zara euriaken hau erdin ozten abuztu hontan ta itzalak luze lurrunaren usai arresian bero egiten dut ta berandu itzuliko naiz. Zerua gorriz kalea eta bikubo itzali dituzte gu oraindik ez egunak luze eta urteak laburtzen aukeratu zeri heldu erori arte nola aldatu garen lekutik mugitu gabe. Momentua da Danelek gure gelan ari garen proiektua azaltzeko. Iruleko honetan Jose Luis Zumetaren margolari lantzen hasi gara. Zumeta Usurbilen Gipuzkoan 1900 eta 1939ko apirilaren 19an jaio zen eta 2020ko apirilaren 22an hil zen. Zumetaren arte abstraktoa lantzen ari gara gelan, euskaraz naiz gaztelaniaz. Usurbilera txangoa ere egin dugu, herri horretako frontoiaren atzean dagoen ormairudi koloretsua aurrez aurre ikusteko eta amaitzeko. Ikastetxean egingo dugun erakusketan jartzeko. Zumetaren Usurbilgo ormairudi erraldoiaren erreplika egin dugu. Oso polita geratu da. Eskerrik asko, Daniel, ze lan polita egiten ari zaretena. Orain, aurrera jarraituko dugu.
Alexek arte proiektuarekin lotutako ekintza baten berri emango digu jarraian. Aurrera, Alex! Asteartean Usurbiran joan ginen, Jose Luis Zumetaren murala ikustera. 155 metro karatu neurtzen du, eta murala 2023an 50 urte bete zituen. Zeramikazko baldozak eginda dago. Murala hauek estratua da. Oso koloretsua da, eta marrazkiak ikustean gauza asko imaginatu ditzakezu. Oso aderra da. Aukera baduzue, joan zaitezke ikustera. Eskerrik asko, Alex, ze interesgarria. Esan dugu. Zerrekin dago eginda? Norbait gogoratzen da? Zer ez zegoen eginda, zer esan dugu? Zeramikaz. Eta ikusi dezute bertan. Bai. Eta ze iruditu zitzaizuen? Polita eta koloridoa. Polita eta oso koloritsua. Polita eta koloretsua. Ondo. Eta ze kolore zeuzkan? Ea ba. Zeinek esango dit, ze kolore zeuzkan? Gehienak ziren urdina eta horia. Urdin eta horia gehien bat polita. Polita oso. Eta ze gehiago kontatu dezakezute irteera horri buruz? Bai, bueno. Azkenean, bale. Urtera hori bertan utzi dugu, ezta? Polita izan zan, asko nekatu zineten? Bueno, bale. Badakizte zer egingo dugun orain? Urrengo batean, joan eta etorri oinezin marko duzu, ezta? Ez diogu erantzungo, enek hori? Pues. Bueno. Musika pizka. Alperrak. Jarraian beste gelatik bidali dizkiguten grabaketak entzungo ditugu. Aste honetan... Julenek esan digun bezala, LH5Cko ikasleak ditugu. Beraiek bidali digute entzutekoa. Eta uste dut abesti bat prestatu digutela. Goazen entzutera. Kaixo, gu bosteko ikasleak gara eta abesti bat abestuko dizuegu. Abestia logelan logale da. Kontzerturako ikasi genuen. Kontzertua Donostiako kursalean izan zen. Ea gustatzen zaizue. Egin nahi dut begiak zabalik, egin aldaiteke honez odoietatik, egin aldaiteke egan auki batetik. Amets egin nahi dut ez gauez bakarrik, begiak zabalik, amets egin nahi dut nik. Zabalik, ez gauez bakarrik, amets
egin nahi dut, lorik egin barik, lorik egin barik, ez gauez bakarrik, begiak zabalik, amets egin nahi dut, amets egin nahi dut, begiak zabalik, lobelan lobale, amets egin nahi dut, ez gauez bakarrik, lobelan lobale, amets egin nahi dut, begiak zabalik, lobelan lobale, amets egin nahi dut, lorik egin barik, lobelan lobale, amets egin nahi dut, begiak zabalik, lobelan lobale, amets egin nahi dut, begiak zabalik. Eskerrik asko LH5-ko ikasleak, ze abesti polita abestu diguzuen. Logelan logale. Eta entzun degunez, zertarako ikasi zenuten? Kontzertu pedagogikaorako. Hoixe, hoixe. Mila esker. Goizero irrifarra nekea eta negarra alboan igunak mendea dirudi ordea zorionak hartzela bihurtu zorrela. Orain Sergiok pertsonaia ezkutuaren pistak esango dizkigu. Ondo entzun Sergiori. Hauek dira pertsonei ezkutuaren pistak. Lehenengoa, kirolaria da. Bigarrena, ingelesa da. Hirugarrena, Espainiako ekipo batean jolasten du. Laugarrena, 21 urte dauzka. Bosgarrena, bere aurreko ekipoa Alemaniarra zen. Ea Sergio, berriro errepikatuko ditugu. Danok ondo entzuteko, eta danok argi eukitzeko zeintzuk diren ematen ari garen pistak. Ados? Bai? Bai. Lehenengoa, kirolaria da. Bigarrena, ingelesa da. Hirugarrena, Espainiako ekipo batean jolasten du. Laugarrena, 21 urte dauzka. Bosgarrena, bere aurreko ekipoa Alemaniarra zen. Norrote da? Jarraian aurreko asteko pertsonai ezkutuaren asmatzailea norden jakingo dugu. Goazen kutxen bila. Julen, erantzun zuzena zein den badakizu? Ez, begiratuko dugu. Aurreko eguneko pisten pertsonai eskutua zan, dean uik zen. Bueno, ez dakit nola esaten dan. Futbolari bat omen da, baina nik ez dakit nola ahoskatzen dan. Nola? Berriro esan? Dean Husen. Ba hori da. Orain begiratu hemen, jartzen duen hori. Igual jartzen du, Eta ni gaizki irakurri ditut, Ze jartzen du? Baina dago gaizki. Bai, ze jartzen du? Virgil van Dijk, 6. Ez, jartzen zuen beste jokalari bat, ezta? Beste bat begiratuko dugu. Horrek asmatu duen. Berriro Virgil van Dijk.
Berriro, geizki ezta? Bueno, gauza bat esango dugu. Begiratu egin ditugu eta danak oker daude. Ez dugu asmatu zeintzan joan den asteko pertsonei eskutua. Beraz, gaurkoan ez dugu asmatzailerik. Urrengorako utzi beharko dugu. Gogoratu irratigelaren atarian kutxa berdea dugula eta atsedenaldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero opari politak ditugu eta animatu zaitezte parte hartzera. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak. Jarraian asteko urtebetetzeak esango digu Nikolek. Urtebetetzea bakarri bat daukagu. 11 Aron 6. bek. Zorionak, Aron! Beno, eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaiera. Gustora egon zarete esazutari lanak egiten? Bai, eta zuei 1000 esker irratiaren beste aldean egon zareten guztioi. Gogoratu, hau izan dela kurtsonetako zer? Azken irratsaioa, eta zuentzako, ze izan da? Azkeneko irratsaioa, ezta? Bai, eta azken kurtsoa ere bai. A ber, esaiozu. Azken kurtsoa ere bai. Agurra egin behar diozute eskolarilla? Bai. Eta, ze iruditzen zaizue? Gogo aldakazute DBH-era juteko? Gogo aldakazue? Bai. Bueno, Nikolek esaten du horrela, buruarekin, zer esan nahi du horrek? Bai eta ez. A ber, zer gaitik bai? Orain oporrak daukagu. Orain oporrak dauzkagu, ze gehiago? Udara dago. DBH-era soaztenean? Gehiago lana. Lan gehiago, baino ere, pertsona gehiago ezagutuko dituzute, ezta? Bai. Eta gogoa dakazute pertsona gehiago ezagutzeko? Bai. Beno, Eta ez, zer gaitik ez? Lana gehiago, azterketa gehiago, irakasle gehiago... Gehiago gauza asko, Gehiago asko dauzkagu hor. Bai. Bueno. Eta juntzeate, nola deitzen da institutua? Nik ez dakit nola. Hori arte. Eta juntzeate hori arte ezagutzea? Oraindik ez. Astelenean. 16 astelenean. Astelenean zoazte. Eta galderak baldauzkazute, bertako irakaslei egiteko. Orain ez dugu prestatu ezer. Ez, baina igual niri ukurritzen zen, ni jakin nahi dut, zeinek emango duen, edo ze ikasgai dauden, edo nola funtzionatzen duen institutoak. Baldauzkazute galderak. Gutxi, prestatu ondo eta galdetu beharko dizkiezu, ezta? Bueno. Orduan... Agur esan beharko dizuegu, ja? Ze pena, Nei pena pixkat ematen dit. Zer ez zuek nire ikasleak izan zeate batzuk. Hemen 1, 2 eta 3 dauzkagu nire ikasleak izan dakoak ja DBH-era doaz. Nirekin egon dira lehengo mailatik. Eta Nikol 3. mailatik, baina lehengo mailatik. Zer ateratzen duzu zuek sasoetatik? Ze konklusio ateratzen duzu? Heziketa fisikoan, Orokorrean, baina nahi baduzu heziketa fisikoan ere bai. Esan. Hobeto portatzea. Segati ba? Batzuetan pikatzen garela jokoetan. Batzuetan ez, gehienetan. Bai. Zuk ale zer ikasi duzu heziketa fisikoan? Zerbait ikasi duzu? Bai. Zer ikasi duzuen ekorekin? Bizikleta. Bizikletan ibiltzen ikasi duzu? Bai. Eta gustoko aldakazu bizikletan ibiltzea? Bai. Oso ondo.
Bueno, nik espero dudana da, badakite 6 urte pasatu dira, pandemiak harrapatu zigoen lehen urtean, eta ia iritsi, esan? Bigarrena, ez? Ez, 19. urtean, lezuek lehengo mailan zeundetenean. Bai, 19. Pandemia harrapatu zigun, etxera joan ginen, da gero jakinen maskarilla, gero garbik eta gogoratzatu zuen, movida guzti hori. Bueno, bai, hasta hori pasatu da, orain debe etxera zoazte, baina hemen egon gara, eta nik hemen jarraituko dugu. Orduan, badakizue, torri bisitan. Vale, eta ekarri goxokiak, edo pastelak, edo... Janaria, oso ondo, tortilla. Pasta, tortilla patata. Zein da zuen espezialidadea? Pasta? Ez gustatzen asko. Ez eizu gustatzen pasta? Ez. Zer gustatzen zeizu? Coca-Cola. Coca-Cola? Bueno, guri jatekoa. Eta, hemendik, ezazu irratitik 6. mailako guztioi, nahi dizkizuegu zuen egunik eta zoriontsuenak DBH-en. Vale? Nik uste du prestatuta zoaztela, orduan... Eutxi goiari! Aio! Gogoratu ostiralero goizeko 10:00 11:00 aldera arte 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Esazu irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela, eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izanez gero? Bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahi eran entzuteko. Gogoratu, esan dugu ostiralero, baina gu oraino paurretara goaz, eta urrira arte agian ez ditugula irratsaio gehiago eukiko. Udan behintzatez. Ados? ubikoitza.sasoeta marratxo-zumaburu.eus atarian ere bagaudela noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza, gora euskara. Agur. Agur 6. maila bereziki eta beste guztiei ere bai. Hemendik opa dizuegu uda zoragarria pasa dezazuela. San Antonio urkiolakua, Euskal Herriko jende guztien santu debotua, Euskal Herriko jende guztien santu debotua. Aupa San Antonio urkiolakua, Aupa San Antonio urkiolakua, bere denboran 11 neska